ez du sekula ikastea, ituen, zubieta ituen, erdian bada nola aurtiz, eta zuen aparro gertako duzue, baina gaur egun ez tokatzen da? Zubitarrek itxuindarra iten die bizita. Eta bada alderik batzuen da besten artean, adibidez, gauzeko moduan, jazteko moduan, laguaren kontu hori. Bi horietan, justu, ditugu, zubitan nabitu gara, soziedaden ikusi ditugu eta harrapatu ditugu jazten, eta ikusten duzuen bezala, gerrialdean bakarrik dut hauek larrua, beraz, zubitan modu bat jazten dira, eta aurtiz da itxuinen beste batera, aurtiz da itxuingo auzoa. Beraz, esan genezak horiek, baina nahi dute azpimarratzea, aurtizkoa direla, aurtiztarrak. Haiek beste modu batera jazten dira, horiei erreparatu diogu batez ere, eta gero jotzeko ere bai. Batzuk, zubitarrek kolpe batean, auzo batean kolpe bat, itxuindarrek bai, baina aurtiztarrek kolpe batean, ez pauso batean, bi kolpe. Olako, zera, bai. Bueno, ikusiko dugu eta ikasi dugu. Lehenengo, origen, ikusi ingo dugu. Itzein baitugu, zubitarrekin eta aurtiztarrekin, hartatu ditugu jazten, jotzen, desfilea egiten, ikusezen polita, soño bat ez ere. Zigor, jazten, zeringo, laguntzen, eta zubitarra noski. Alkandora, zubia. Pañulo zapia. Pañulo beti... Kuadroduna. Gerrin. Gerrin, arrua. Billoare eder. No valen a más litro. Más litro kolore. Bat amaika gukero bai. Vale. Tira. Zenbateko pixo? 7 litroko, eta zukan 6ko. Zergatik ez izatea, atxak esan du etxean, edo ikusi zutelako zergatik ez izatea zuen. Ikusi eta gero gustatu. Turismo eta pixko gantentzio bilarro. Bilarro, bat bizkarren? Garria eta bestia garria. Zerte bero hariko zarek esarte. Jarriak odea. Eta pañuloa, haiek, kuadroduna zu gordista koloretako. Hau da, lengo... Zarrak, guztitzera guain zarra betzen horren gure. Hauxe momentu politirenetako bat, eta ungigarrienetako bat, alegia zubitarrak eta aurtizarrak bat egiten dutenekoa. Eta lehen biziz, aurtizarrak datoz, hartza aurrean dutela. Aurtizarrak eta itxuindarrak dute hartza, alegia, ardiei eraso egiten den otsoa, usatu nahian ekartzen dute hartza batetik lotua. Zekutzen jantzia ezberdinetak, herri zain, bizarran ere, lagun jantzia gaur denetik, adarra jo dizute, hartza giren zuzaitu, ja denetik nafarra zaren. Eraman egin nahi nindun akaso joaldun postura ikusi dit, egokia, eta kipadator nukerako. Bai, gaur. Bueno, argitzeko kontu bat, adibidez. Zanpantzaritza aipatzen dugu, kanpokook, atzarrikoak garenok, eta ez zaila gustatzen hori. Ez da bat ere. Zubitan eta itxuinen ez da sekula esan zanpantzar, bereientzako beti joaldun da. Zanpantzarritza 60. hamarkadatik onuntza etorri omen da, eta gainera kanpotarrek eman dioten eta zein pantzar, Frantziatik eta iparraldean ere aipamenen bat egiten diotela pertsonaiatik, eta hortik zanpantzarritza, baina hauentzako bat ez joalduna. Hori da, joalduna. Eta beste kontu bat, Nafarroan ohitura duzue, usadioa da, nolabait, iauteak eta goiz egitea, Zu baina lehentxeo beti. Bai. Bazpare aurretik, Aurreatu da, baina gero Tolosara joateko. Baita, biek harrapasegatik. Alegia beti dira urtarrila maieran, laugarren asteburuan batzuk azken igandearen segidan, Leitzan, Zumbilan, Itxuina, Zubitan... Ibili da zaute asteburuan inauterietan. Pixka bat bai, egin ditugu, pixka bat bai. Eta horietan beti urtarrila bukaera aldera izaten da. Ondo, jende asko ikusten, eta Euskal Herriko leku bazter askotakoa oso ezaguna direlako, tradizio handikoa da, eta jende asko joaten da hurbiltzen da bertara, leku bazter guztietatik guk, 3 kasu azpimarratzen ditugu, seinale gizara. Kanpotik etorri ezarazu? Bai. Nondik? Elorrixotik. Elorrixotik? Propio Bizkaitik, galdunak ikustera. Bai. Sekula ikusi gabean? Ez, orain dela 2 urte etorri ginen ona, eta, geratu ginen enamorauta. Bai? Benetan. Eta urte zein duzu, oporra eskatu lanean edo? Bai, oporra eskatu. Nire etorri zara? Gazteiztik. Gazteiztik. Eta, sekula ikusten dituen
zuzenean ezagutzen duzulako? Telebistatu zuzunako joanez. Baina haue gertakizun hau, eta hau dago, Iruñatik etorri naiz. Propio, joaldunak ikustera? Bai, propio joaldunak ikustera eta nire bi aurrekin eta bizitzu batekin. Harrigarria da, eta ze zabalkunde duen, eta zaila joaten den ikustera. Mutiko eskorroiek gaur piperra egin dute eskola, baina merezi zuen, Tira, gustatu bat zaizu eta desfile hause bera ikuseneko hartzen dute berriz, bihar, Itxuindarrek eta Urtizarrek. Itxuindarrek eta Ituren eta Urtiz etorriko dira Zubietara. Beraz, nahiko hartzen dute berriz ere, eguerdi partean ez oso goiz joan, haiek lo egiten dute. Alegia, esaten nahi zaizu, piper egin nahi baduzu edo guraso konbentzitzen baituzue. Oi, merezi duen bezala. Bueno, jo banoa. Hauen eraman esaten. Haure bai, ezin ditutenak. Inauteria, badato, animo.